Kaixo, ongi etorriak Baztango ikasle erakusketa honetara. Ni Iziar Mikel Perezera naiz, margolaria eta pinturako klaseak ematen ditut. Bani margotzen orain dela urte batzuk hasi nintzen ja, igual 20 urte edo ditut margotzen, ikasketak hori buruz ere egin dituen, eta klaseak eta ematen baditut. Ja, honetan dedikatzen naizela, bete-betean, urte bat pasatu zia, baina baditu lehen hori urte batzuek, ez zainen kopuru, jende kopuru ondilekin, baina ematen bai. Ikaslekin erabiltzen dugun materiala akrilikoa da. Kasu honetan, kuadro guziak akrilikoarekin landua daude, ezik hemengo lau edo bos oleokin landua daudela. Betzean ikusiak arkatza eta akrilikoekin. Lantzen dugun estiloa figuratiboa, eta gero ikentiko abstraktoak, eta bertze nolako impresionistak, eta badaude estilo honitz. Pixkanaka joaten gara lantzen eta garatzen norberak daukan grina hori ez. Azten dire gauzak erraixagoak, eta pixkanaka joaten gara komplikatzen edo lantzen. Behin barneratzen dutelikan nolegin lan bat, joaten dire pixkanaka hori dena komplikatzen. Klaseak ematen ditut Elizundun, Donezteben, Itunan, Beran eta Zumbilan. Eta Baztan Bidaso aldian badago ikarrizko zaletasuna, eta badirudi jendia ikarri guztu etortzen dela pintatzera, baita badaude margolari honitz ere alde honetan, oseak beti erraten duena ez, pintatu, erlaxatu eta disfrutatu. Klase hauetara etortzeko ez da inungo mailarik behar. Egi ezki, bada hemen jendia inoiz pintzelarik hartuko benikan etorri dena pintatzera, eta azken finean ni norbera ikusita nola dagoen, eta saiatzen gara hori lantzen, ez da inolako mailarik behar, bada jendia badituela urte honitz margotzen, baina betzeotzuek inoiz hartu berikan pintzela horrelako kuadrok egiten dituzte. Orduan, pinturare bai, berez terapia bat da, ez da bakarra marra atzu egitea, hau erabiltzen da alde batetik kreatibitatea edo lantzeko, bertze alde batetik pazientzia, hain guti dagona ez, gaur egunin, honetan etortzen direnak sartzen gara buru belarri sormen hori aurrera eramaten eta azten ditugu etxeko problemak, minak eta inbertze gauz ez, azken finean margotzea terapia bat da. Bertze oinarri bat da, azken finean lagunekin ere zaudela, hor ambiente hon bat sortzen da, ez dago kompetizione bat, baizik eta norberak imardu bere lana alik eta bekina, erlaxatzen da jendia hitz honitz, eta gerore autoestimaren dako hitz hona da, zeren eta ateratzen zara ustekabian kuadro bat egin da, ez? Naiz eta erakutsi, gaur hau egin behar dugu, edo gaur hasi behar dugu hau egin behar dugu, hori ikarri zaila da. Gero ikusten dute, pausuz pausu, erran ez zer nola egin den, ateratzen direla gauza, eh? Hortzun, norberaren zater hori badago gauz polita ikarri polita dela, ez? Haur ez da extraeskolar bat, bertze bat bezala egiten zerela gero aurkeztu azterketa batera edo horrela, ez? Nat etortzen zera ongi pasatzera, disfrutatzera, ateratzen zera kuadro batekin, eta gero zure buru ikusten duzu gai, gauza egiteko, eta orduan betire da motivazione bat, ez? Eta lagunekin ongi pasatzen duzu, eta orduan, bueno, giro hon bat sortzen dugu, eta momentu honak pasatzeko aktivitate bat dela. Klaseak aurrendako 9 urtetik aurrendako daude zuzenduak eta ero helduendako. Helduak izaten aldire edo arkupekoak. Arkupeko bazkide direnendako 150%-ko deskontua egiten zaie, etortzen direnak nirekin 150%-ko deskontua dute hilabeteko kuotan, eta bertze helduak eta aurrak 9 urtetik aurrera. Gaiak desberdinak jorratu eta lantzen ditugu, ikusirikan bakotxak zer nolako mailan dauden, joaten gara pixkot hori dena garatzen, eta maila gero eta zailagoa edo joaten gara sartzen, baina dena joaten da norbera nola sentitzen den momentu hortan, edo zer gustuko duen egitea, edo etortzen dire itxetikan badibidez gustatu zait, hau, guztetzu gai nahizela hau egiteko, basten gara do, espetu pixkot, landu behar dugu bertze goza bat, eta hurrengo hau egiten dugu. Dekustik dugu bakotxak zer nolako maila duen, eta hori ikusita, azten gara
gauza lehide. Inskriptzion epea ekainan ideki egonen da, ba, irailan ja azteko klaseak eta ematen. Orduan klaseak ematen ditut hemen Elizondun, Donezteben eta Beran. Inskriptzion ematiko, ba, nire telefonoa deitu eta irailan ja hasiko gara bakusuarekin. Erakusketa honetan ba, 9 ikasleen lanak ikusi ditzakegu, denak helduak, naiz batzuek arkupeko bazkideek dira eta bertze batzuek ba, helduak, ez? Hau da, Elizondoko helduen grupua edo, eh? Hemen badaude 30-32 kuadro inguruan eta hau da Elizondon arizkorenean egin dugun erakusketa. Ni gehien bat erakutsi nahi dutena erakusketa honekin, alde batetik zer nolako lanak egin dituzten ikasleak, nahiz eta inoiz ez ukitu pintzela bat, azkenin hau dela bizkotxe bat egiti bazala. Balimo da norbait erakusten diguna nola egiten den bizkotxe bat, pazintzikin eta gogo pixko bat egin eta denak gai gara. Aur batek ere gu bezain ongi inen du bizkotxe bat, hau berdina da. Orain uste ema dizkiguten gerente guzia eta izazu bizkotxe bat inoiz ukitu ez baduzu edo inoiz egin ez baduzu bizkotxe bat da ikagarri zaila izan da. Baina norbati balimo dugu onduan pazientzikin erakusten diguna, hau egiten da horrela, orain nasi betzi hau hartu pintzela horrela, hori dena jorratuz gero eta landuz gero denak gai gara horrelako gauzak egiteko. Bakarra bihar dena da gogo pixko bat. Eta etortzen diren guziak ongi pasatzen dutela, oseak, denak ere animatzen zaituztet, hau ikarri hona dela ba, txute autoestima bat edo izateko, oseak, zatozte margotzera. Kasu honetan adibidez, kuadro hau Jokin Berasategik margotua du, bere lehendabiziko aldia pintzela bat hartzen duela, izan du da, eta bi edo hiru klasez ez naiz ongi oroitzen egin zuen kuadro hau. Orduan, Einstein erranduten bezala, margotzia da bizkotxe bat egitea bezala, badago teknika bat, edo teknika honitz ez, baina hori segituz eta balimo dugun nork erakutsi nola egiten diren gauzak eta pazientzikin egiazki horrelako gauzak denak gai gara egiteko. Batzuk biharko dituzte bi egun, bertze batzuk zortzi, baina denak gara gai horrelako gauzak egiteko. Eta hor norberarentzat behin pensatzen duzulikan ez zarela gai eta hau ez zaizula ongi ateratzen ikusirikan horrelako gauzak egiten dituzula, ba, baten dako ikarri gauz honek ditu, ez? Bertzio izan duzen bere bigarren kuadroa. Gorria eta beltza eta hemen landu ditugu ba, itzalak eta hau izan duzen bere bigarren kuadroa. Orduan, bereteko naiz bertzein bat ikasle haunitzen dako ba, terapia bat da, ez? Ba, esperun dago klasean noiz emaren dugun berriz ez egitzeko bere kuadroak eta lantzen. Hau adibidez, hau da Jokinek egindako hirugarren kuadroa. Jokin hasi zen martxoan uste dut, marrazketa klasekin, eta ikarri hilabete gutxi dara mazki. Hiru hilabetez, dolau hilabetez ditu hiru kuadroiek, ez? Orduan, Einstein erran duten bazala, ba, beretako ikarrizko terapia da, horrelako gauzak egitea. Hemen ditugu Lourdes Iturbidek egindako lanak, ikusten den bezala loreak ikaragarri maite ditu, ez? Eta hemen landu du alde batetik pintzela eta espatula. Pentsamentu hauetan eta espatula erabiltzen da. Eta orduan gustatzen zait ez bakarra pintzelakin lantzie gauzak eta bertze materialak eta probatzea, ez? Betiri probatu behar da, bertze zer gertatzen den. Eta kasu honetan ikusten duzu, paletakin eta landutako kuadro zen nola geratzen den. Bueno, hemen ditugu Anuntxi Mendiberrik egindako lanak, ikusten duzuen moduan ba, estilo desberdinak daude, tren txikitoa, gero tangoko irudi bat ere badaukagu, gero Montes denaren antzeko kuadrok edo bere kuadrok ere bai, eta bertze impresionismoak, figuratiboak, Anuntxik daramazki urte batzuia margotzen, eta nire klasean gustoko dutena edo da pixkot beldur hori kentzia, ez? Lasai ez dela deus gertatzen, kolore bat hutsa da, hori dena modlatzen alda, orduan beldurrik ez izatea probatzeko gauzak, eta burukin bai, baina koloreak eta lasai emaiteko, dena modlatzen aldera. Hemen ikusten ditugu Miren Goienetxen lanak, adibidez,
loreak eta kasu honetan aurrez dago landua pintzelekin, espatulekin eta gerora ikusten dire hemen horrelako tanta batzuk, urrezko tanta batzuk. Orduan lantzen dituzte alde batetik paleta, espatula fina bat baitire eta gerore pintzela, ez? Hau da, Miren Goienetxek egin zuen lehendabiziko kuadroa. Hemen landu dugu atzera geratzen diren gauzak eta aurrera go nahi ditugun utzi gauzoiek, zer nola lortzen alde ditugun, urak, lehendabiziko kuadroa hau izan duzen. Miren Goienetxe kasu honetan ere egin zuen abstrakto bat, kasu honetan malba koloria eta gero grisa xuri eta antzeko fondo hauekin gero jarri dugu pan de orokin egindako horrelako gainetik jarritako plasto bat bezala. Orduan lantzen dugu alde batetik akrilikoak, kolore desberdinak eta gerore pan de orokin egindako enplasto hau. Gustuko duten bertze gauza da, formato desberdinak lantzia ez bakarra lan egie beti formato batean, txiki edo handi ez, gustatzen zaitenak probatzea formato txiki batean, zer sentitzen duten, bertze eta handi batean, eta gerore hemengo relieveak ere landuz, kasu honetan amapola hauek edo baute relieve bat, kasu da probatzea, gauz desberdina eta bertze nolako sensazioa dituzten. Honetan ere jarri dugu pan de kobre eta pan de oro pixko bat, hemen plantilla batzuk ere lan izan dugu, mariposa hauek eta egitik ere, hori ez, pintzela fineo batekin. Kasu honetan Kontxi Amestoien lana dugu. Eta hemen, kolore pila bat eta lehendabiziko pausua da marraztia eta gero hasten gara hori dena lantzen. Eta hemen dugu bertze kuadro bat, Kontxi Amestoien kuadro ere bada. Garralda den, edo garralda zen, margolaria zen kuadro baten replika da. Hemen ikusten dugu Lara Filgeiraren lana bat, hau dena espatula zeina da, espatula eta gero pintzelekin landua, kolore gorria naranja horia eta berdia ez hemen ez da desu gehiago, eta gero adarroi beltzekin, hori espatulekin eta gero pintzelekin. Gauz bat erreixa, baina lantzen ditugu bi teknika horiek. Kasu honetan Maripaz Irigoienen lanak ditugu, hau dena landua pintzelekin eta gero pintzel de abanikore hemen hasi zen probatzen zertarako balio zuen eta hau oleoz landua da eta behin oleokin landu zitulikan lana batzuk eta hasi zen akrilikoare probatzen eta kasu honetan kuadro hau akrilikoarekin egina da. Xorroxingo Urjauzia da, denok ezagutzen dugun Urjauzi bat. Nerea Mortalenak egindako kuadroa akrilikoarekin, bakizu fondo bat, eta pintzela, edo kasu honetan paletina, zabala batekin, loreak eta landu, eta gero fina batekin, hemen gau marrauek, eta ez du gauz gehiagorekan, komplikazio gehiagorekan. Haure Nerea Mortalenaren kuadroa da, bere lehendabiziko kuadroa izan duzen, hemen ere landu dituen bat kolore, dena pintzelekin, arbolak, ura, eta gero bertze brotxa lodi batekin, lore antzako puntio horiek egin ez ez. Azken finean, norberak egindako gauzak itxin eta jartzeko arras politak geratzen dire, baina opari bat egiterakoan ere, kontuan hartu behar da, norberak egindako gauz horre balore handiago badula ez. Erositako gauzak arras ongi daude, baina norberak egindako horre badu bertze horrelako xarma bat edo ez. Josune Ballarena ikasleak kasu honetan Elizondoko txoko bat margotu du. Hemen landu ditu edifizioak, loreak, zuen ikusten duzen bazala, badu komplikazio gehiago, baina ederki atera du aurrera kuadroa eta zoriontzeko moduko da bai. Hemen ere Sorollan kuadro bat egin zuen, hau egizki izan duzen, nik orain dela urte honitz,
egin nuen lehendabiziko kuadroa. Osea, genetan ere badu horrelako sentimento polita bat edo, eta hemendik aurrera hasi nintzen nire margotzen, ez? Orduan, eure ere manien ba, aukero hori, nahi bali muzuten Sorollaren kuadroa hori lantzeko, zeren eta lehendabiziko imar dena da lientzua kuadrikulatu, gero marraztu, gero hasi margotzen, badu bere komplikazioa eta Josunek ere hemen ba, ederki bini da, eta hitz ongi ez, hitz, arras ongi. Bertzi hori Josunena da, eta hemen ja pintzela da desberdina lantzen dugu, eta ikusten duzuen moduan ere formatu ere bai. Baztango ikasleen erakusketa hau bukatu da, hainbat jende bildu da ikustera, bertako jendia, Baztan bidasoako jendia, baita kanpotar jende honitz ere etorri da, eta hori eskertzeko da, ikaslea konten eta ni gehiago, zeren eta nik zer nahi dut eure konten ikusi baino ez. Orduan, ba, eskerrik asko denoi etortzeagatik, eta hurrengoan berriz ere bertzea saiatuko gara antolatzen, ea jende etortzen da ikustera. Eta ikusi duzuen bezala, ba, bai da posible margotzea, naiz eta inoiz ez pintzelerik ukitu izan, ikusi duzue estilo desberdinak, formato desberdinak, denandako gustoko gauzak ere badaudela, eta denak ikasle guztiak baztangoak dira, jokin ezik, eta ikusi duzuenez zoriontzeko lanak dira. Ba, zorionak denoi, eta ongi izan.